Momentu historiko honetan, asko dugu jokoan. Ez soilik herri palestinarrek, bestelako mundua eraiki nahi dugun guztiok baizik. Euskal jendartean gehiengoa eta bera osatzen duen gehiengo politiko, sindikal eta soziala genozidioaren kontra dago. Eta Palestinar herriaren eskubideak errespetatzearen alde. Orain ordea, gehiengo sozial horrek hitzetatik ekintzetara pasatu behar du. Palestina babestea eta Israel isolatzea izan behar dira gure ekintzen iparrorratza. Konpromisoa, Palestina babesteko eta elkartasun aktiboan urratsak egiteko, arlo ekonomikoan eta humanitarioan. Konpromisoa, Palestina babesteko, genozidekin harremanak eteteko eta oro har gure praktiketan kode etikoa barnera dadin. Konpromisoa, nazioarteko legedia errespetatu eta aplika dadin eskatzeko, eta Gernikaren herritik bakearen aldarria mundura zabal dezagun. Jarrai dezagun konpromisoaren bidean, mundu justuago eta etorkizun itxaropentsua eraikitzen. Eskerrik asko.